Joaquin Fuentesek aurtengo urrezko danborrak Juan Carlos Izagirre alkatearen laguntzaz jaitsi du bart Donostiako bandera, 2014ko San Sebastian egunari amaiera emanez. Bezperan baino jende gutxiago bildu da Konstituzio enparantzan, jaitsieran hala izaten da. Baina beti bezala, giro lasai eta atsegina egon da. Union Artesanako danborrek eta kupelek Sarriegiren doinuak jo dituzte, baita beste abesti herrikoi batzuk ere. Danbor joleen artean Donostiako eta Gipuzkoako aurpegi ezagunak bildu dira. Besteak beste Maite Azkoaga, Realeko belar jokeiko kapitaina. Berak izan du aurten bandera jaitsieran Union Artesanako danbor eta kupelak zuzentzeko ohorea. Aurreko 24 orduetan bezala, giro umela izan da jaitsieran ere, baina donostiarrak ez dira euri tanten aurrean kikildu. Nahikoa euri eta danbor hotz entzun ondoren, datorren urtera arte, agur esan diote San Sebastian egunari.